Bai, Fani, bigarrengo platerakin hasteko prest. Bai. Zer izango da? Bilkaria. Hori da, ulertzeko moduan rollito batzuk, ezta? Bai, hori da. Baina, izberri bat. Prest, orduan osagaiak esango dizkizuet. Tipula, ziazerba ostoak, ontxoak, irina, ogi birrindua, arrautza, esnegaina, gazta, urdaiazpiko egozia, txal xerra, oliba olioa eta gatza. Listo, osagaiak esan ditut. Bai, baina orain, botatzen dugu, egingo dugu lehenengo saltzan, martxan. Martxan ibili Jartzen dugu, saltza, bai. hori da. Mozten dugu Hori da. tipula. Tipula. Hori da. Askotan ze gertatzen den, ohituta zaudenean saltza kantitatea handitan egiteak Bai. txikila egiten, Kostatzen zait, asko kostatzen da, ezta? Bai. Bai. Eta Bai, botatzen. kantitateak esatian, eta... Bai. Hori da. Normalean ematen du igual, un menu, Egun menu, egunero Bai. egun, horregatik jendea, kontrolatzeko Hori da guztia, eta gero saltza hauetan gertatzen dana da askotan. Naiz eta sobratu askotan, urrungo egunean batzutan egoten da hobi eta dana. Bai. Ezta? Hori da. Egun menu, Bada normalean, jendia, Bai, normala barin badegun, ez da gutxi. Ez, oso ondo da. Oso ondo da. Hori da. Eta orain, egingo Pauso bat eman dugu. rollitoa. Vale. Rollitoak nola esan duzu ziala? Bilkariak. Hori da. Botatzen Nik hori ikasi eta hori izberri bat guretzat, bai. gatza. Bai. Eixen gatza bota. Xerra eder bat, zabal egin. Hori da. Zen duguna. Bai. Mozten dugu. Gogoratzen naiz lehen da biziko egunean, hainbeste gauza esan genituen, baina ikasketak. Zuk ikasketak egin zituzun, non? Ostalaritzako eskolan lehioan. Leioan. Bai. Hori da. Orain dela urte Ordo bat, ezta? jartzen dugu oran. Hori da. Hola da bildu. Hori da. Bildu hortzen, biribil forman, ezta? Hori da. Ondo. Oso simple. Bale, joako eskolan ez dakit beraiek dian, baina hemendik pasa izan zian, bai? Joan den maiatzian, hola, izan zen. Hemendik pasa zian, gaur egun dauden ikasleak, hori da. Bai, eta batek egon zan kafe antzokian praktikak egiten. Horietako bat, eta hemen Bai, izan zen bat, bai, abeira? Alaitz. Alaitz neska, Bai. hori da. Neska bakarra etorri zen, alaitz. Hori da, hemendikan gorantziak, bai. Bai, oso ona zen gogoratzen naiz biak marrazkiak egiten zituen. Bai. Eta dekoratzen Bai. da horrela, apaintzen da horrela, habilidadia zuen. Bai. Bai. Manga. Marrazki mangak egiten. Abeira. Eta hemen botatzen. Bai, askotan papelien ona dana, ez? Horri batean margotzen da horrela, gero, badu koloretako berreztasuna, eta bai, platereratu egiten dira gauza guzti horiek. Habilidade guzti horiek, ezta? Bai, oan irina. Orduan zuke ikasketak egin zean, nola da Leioako eskolan, ostalaritza Bai. eskolan, eta gero praktikak egitea juntzinean kafe antzokira, Eta han eta gero bertan, geldite, bai. hori da. Gelditu, Eta bai. orain, zukaldeko arduradun. Bueno, hori esaten dute. Bai, zukaldeko martxa zuk eramaten duzu. Naiz da gero lan talde bat euki, ez? Bai. Baina, bueno, haiek martxan jartzeko eta zuza arduradun, ezta? Gara hiru sukaldari. Hiru sukaldari, Urko, Aitor eta nik. hori da. Hemendikan gorantziak, ezta? Bai, noski. Aste guzti honetan zu hemen izango za, eta berak egunero
Ba, antxen lanian, martxan, Hori da. jarraitzen, hori da. Porque oporretan itxitzen da zea kafe antzokia, o beti dago zabalik? Beti dago zabalik. Beti zabalik. Zeuen Bai. artean, aldatzen, Bai. oza, txandaka, Txandaka egiten dugu. hori da. Baina kafe antzokia beti martxan, ez da? Bai. Hori da. Igual jarriko dugu ja olioa hor, Bai. frijitzeko. Eskaz gehiago, ez da? Zuk izan zen bat, Bai, bai. Hora pixka gehiago bai, ez da, Gehiago, frijitzeko bai. Bildurri gabe, ez da? Hori da. Ba, bukatu arte. Hola ondo? Pixka gehiago nahi zu? Ez, holan. Hola xen ondo. Hori da. Hortxe, zona biguntzen, Bai, botatzen dugu. ertzapitin bat. Hori da. Hori da. Eta ja, Ontxoak, dugu. hori da. Bai. Ontxoak gehitu, zati txikitan eginda, dena barrura. Hori da. Kasu honetan tipula egin dezu, Juliana eran ebaki, baina igual da zati txikitan, gero birrindu egingo da. Hori da. Hori da. Gauza da, bi gauzak, ba, hoxein, zuestitu, suabe. Holan. Olio martxan ipiniko dut. Bai, bai, bai. Hori da. Hori da, listo hau martxan. Ze ondo. A ver, acá. Hola, xen. Hortikan bildu, hori da. Irinetan, arrautzetan, eta gero, ogi arraspatua, ogi birrindua, hortzen bildu ondo, eta frijitu. Txotxarekin, dana bat egin, gero ez zabaltzeko, horrek mantentzen du hola biribilduta, ezta? Hori da. Forma, Hori da. mantentzen da forma, Hori da, hori da, gutxi gora bera. hori da. Hola, xen, ondo bilduta. Badakizue, berak panik razio ederra jartzen ditula, eta hortzen bi zati eder, hori razio bat izango litzateke, ez da? Entsalada izan da pizkat ligeroa. Pixka ligeroa. Bigarrena gogorragoa jarriko du. Ba, ligero ez dakit, bai, bakailu zatiak desente jarri bizko zu, bai. Hone igual, hau, ondo doa. Bai. Gehitzen Orain, diot, Bota... zer bai? Esne gaina? Bai. Esne gaina gaitu. Hori da. Erki. Esne gaina, hola xen. Hau ja, kentzen dugu. Hori da, hau ondo doa. Eta ziazer ba, oztuekin zer egingo duzu? Gero bukaeran? Frijitu, bai. Frijitu gero, liga apaintzeko. Dekoratzeko. Vale. Saltzare harki dugu, hor mozu hotelean, Ja, olioa... Pixko izaten zaite zai, Igual hortzen pixka bai, bat. zualdaketa izan eta bai. Hori da, botatzen dugu hau trituratzeko. Hori da, birrindu egingo dugu hor. Vale, pixka lagundu nahi izanezko kutsariekin. Kontuz, hori da. Hori da. Ez da batzea. Pixka eta gero olizua, hau listongo da, Bota hori rollitoa. Pixka beru hon, ez? Kostatzeko. Egozi gabe pixka tola ondo, pixka berotu zai. Nola dute. Hori da. Hori da.
Bitartean zuen webgunea da, 3 bikoitza zan, Bai, hori da, bai. kafeantzokia.com. Dana elkartu da, Bai. kafeantzokiazuzenia.com, hori da. Eta gero, hemen, aparatu hauen bitartez, ikusten da eguneratzen duela bai menua, eta ze ekitaldi dauden, kontzertuak, Bai, hori da. Ostegunetik larunbata bitartean, beti dago Fijo, zerbait. bai. Fijo, hori da. Oso ondo. Txotxen ikusi, klikatu eta eguneratuta. hemen daukagu ja saltza. Hori da. Igual hauek. Buelta eman, hori da. Hori da. Hori da. Txotxarekin ez du utzitzen zabaltzen, ezta? Hori da. Zemoz puntuz da, zemoz dago saltza ondo, gustora? Bai, Bai. ondo dago, bai. Hori da. Eta ikusten, xerra jateko beste modu bat. Bai, Bildu, desberdina. desberdina, hori da. Gaztakin bildu, Erreza, urde azpiko erreza. gozilakin ere bai. Gero pentsatzen dut, behin egin da honean, gazta urtu ingo dala, eta horrek Bai. ematen dira, kremosidadien puntu hori, ez da? Hori da. Beste vuelta bat. Zuk lehen esan duzun bezala duela, ia 20 urte pasazinean eskolatik beti ikasten zukaldian, ez da? Bai, beti. Beti, hori da, bai. Beti dago zeo zer ikasteko. Hori da. Sukaldean, bai. Bai. Eta gero askotan gertatzen Eta- da praktika, bai, Eta menuak egiteko, Aldatzeko. jartzeko, platatzeko desberdina jendea, pues, gustora gustora egoteko. egoteko, eta gauzakin beti berdina eduki berrian, aldatzen juteko, eta hori da. Hori da. Eta gero hain izan pentsatzen, zu bertan izan ziren praktikak egiten, Bai. eta gero esan duzu alaiz dagoela bertan. Eta praktikakoa egiten Alaitz egon zan. egon ja, zan, bai. joan den kursuan, hori da. Eta ez, askotan egiten da, beak etortzen ikastea, baina batzutan erakutzire egiten du teknika berriak, eta ez gu beakin ikasten dugu askotan, Bera da, eskolan, orduan, Eskolan da, hori da. Claro. Zuk erakusten dizu lana nola dan, baina baita ere beak, Claro, gero, hori teknika berri bat oso beste. importantea da, oso importantea da. Eta norbei aktibo mantentzen dira, ezta? Hori da. Hori da, listo. Ba, ia daukagu ja Hori da, falta zaigu hori... Frijitzea. Hori frijitzea eta Bai. listo. Zer bastoak, ezta? Orduan Bai. horretarako ipiniko hemen zartagitea. Bai. Vale, ez dakit oliba olioa, ekilore olioa, zer nola frigituko dizun? Ba, Oliba olioaz, vale, hori da, pixka bota. da pizka bat. Bai. Bai, kurruskatu itxura hori hartzeko, ezta? Tekstura hori. Hori da. Ze ondo. Eta ja olioa egongo da prest, Prest, ez? bai. Zer? Pixo dengo gara. Listo, zituen, Pio ma. Hau kontuz, Salto bai, bai. egiten da, pilo bat. Bai. Naiz eta lehorra bota. Hori da, pentsatu ezia zerbak, aukeratu ditugu txikienak eta politenak, ez da? Bai. Hori, gauza betako beti bak izue politenak aukeratu. Jo, saltzeiteko eta hori ja, handiak eta zatarrak balio du baina honetako politak. Hortxe. Olio hortxen xukatzeko, lehor egiteko. Bertan. Bai, itzala izuzua. Bai. Hortxen. Eta beste bate bai. Erki, Fani. Eta listo. Listo. Hori da. Baia daukagu dana... Dena prest, ezta? Bai, dena Basi prest. platereratzen, Bai, ataiko izu koilara bat, Bai. saltza botatzeko. Bai. Hori da, hortxean jarri. Hori da. Saltza bai badakizu, askotan egiten dugu birrindu eta gero iragazi. Baina gaurko honetan bai tipulak eta ontsuak ez da iragazi garrikan, ez da? Tekstura horrek oso ondo gelditzen da. Fino nahi izan ezkeo badakizu, beti txinetik pasa da, listo, baina horrekin ondo. Horrela, perfecto. Kentzen dugu. Apaintzeko orduan ja, palilloak kendu, bere funtzioa egin du, eta oan palillo bai. Igual batekin... Batekin nahiko bai, Bai, netzeko ez? nahiko bai.
Hori da, arki. Ez pentsau hemen ez utziko, baitu hemek lagunak, hemen lankideak, hau ere, ez da basi geldituko. Ezta? Baulan. Hori da. Hau errezerbatuta, Bai. antzi utzi zazu, bota gabe, eta gaurko bigarrengo platera, hementxe. Gaur ikasiteko izen berri jakin. Prolitua, bilkaria. Pagatoz. Gure xefaren azken ukituak. Tipula Juliana eran ebaki eta oliotan zuestitu. Txaltxerra zabaldu, gazta eta urdaiazpiko egozia ipini gainean eta bildu. Irina arrautza eta ogi arraspatutik pasa eta frijitu. Tipulari ontxoak gehitu. Esne gaina bota, gatz ikutu bat ipini eta zuestitu. Eta guztia birrindu. Ziazerba ostoak frijitu eta paintzeko erabili. Osagai guztiak platereratu. Prest daztatzeko. Bai. Listo, entxen, urriratu honena. Erdetik zabalduko dut, ea nola gelditu dira geruzak, hobeto ikusteko. Aira. A ber, horixe. Hoxe ikusten nola gelditzen dian, geruzak, ezberdinak. Hori da, hemen erdi-erdirian zatiar bat hartu, eharki porratzeko, zapore hartzeko. Ira, xerra, ondo. Buelta eta buelta, gehiagin gabe. Hori da. Zate pixka jarri honela. Eta zati ederra hau badijoa barrura. Oso goxua. Zati batekin dexente. Bai, Zu bai, pentsatu zazu saltza dala ontsuena, eta honek duen indarra, Bai. eta xerrakin danakin, bi jartzen baren baituzu gustora izango diana. Ni zati batekin Errepikatzeko gero konforme. igual. Hori da, baina ondo que postrintzako ere toki pixkat utzi behar da. eta. Bai. Zia zerba borratu behar dut, bai? Kurjente bezala. Bai? Mira? Jan izan ditut beste hola parrexila eta hola prejituta, baina zia zerba, bainez. Zage, gar, lehen dengo aldiz. Gaurko zaio amaitu deu. Bai. Atzo, eta gaur etorri zinean Bilbotikan, Bai. Donostira. Eta bueno, etxea juntzaite, Donostitikan Bilbora, Hori, eta bihar bihar berriz arte. hemen, Bai. Beti berdinean, Bale? Bale. Beste bi platerekin, Bai, noski. hori da. Fanirekin nago, nundi dator, Gafean txukitik. hori da, Bilbao erdi-erditik. Kalien izena nola da? Done bikendien. Hori da, bakizue. Nunda hon, hor txerdian, jardinez de albiatikan urre. Baguaz, bihar ordu berdinean hemen txen, ezta? Bai, bai. Venga, agur. jo.